profesionalak, nik arte ederrak ikasi nuen, eta gero egin nuen master bat zineman, baino teorikoa izan zen. Eta orain datorren urtean Estatu Batuetara joango naiz zinema ikastera. Momentu batean sentitu nuen nahi nizkiola nire amari galdera batzuk egin, eta hortik konturatu nintzen bazegoela zer ikertu eta zer aurkitu proiektu honen inguruan. Oraintxe oso momentu ilusionantean nago, ze hori diru laguntza bat eman didate Estatu Batuetan ikasteko, beraz, espero dut horrek edukiko dituela ekarpen handiak. Hemen Uharten ari naiz Gorputza Irisak izendatu dudan ikerketa artistiko bat garatzen, eta ikerketa hau da Lizason egon zen komunitate tantriko baten inguruan egiten ari naizen ikerketa. Gehien bat ikertzen ari naiz ze referente estetiko, ze iruditeri, ze referente baitare kultural, simboliko, kontzeptual eta erabili zituzten komunitate honetan beraien identitatea osatzeko. Eta nire asmoa da peluzera pelikula bat egitea honen inguruan. Abiapuntua pixka bada ulertzea momentu historiko bat, dela, komunitate hau ezakit esan dudan, baina Lizason egon zen 80. hamarkadan, eta gustatuko litzaidake ulertzea zerk eraman zuen jende talde hau halako esperientzia experimental, estremo eta radikal bat martxan jartzera, eta nola ulertu daiteken hori kontekstu horretan, ez? Nolabait ni momentu historiko horren alaba naizelako, baina baita ere nire gurasoak egon ziren komunitate honetan, orduan uste dut segurazki hortik sortu dela nire irrika edo nire kuriosidadea hasiera batean. Orain dela hilabete batzuk hasi naiz ikerketa honekin, beraz oso abiapuntuan nago oraindikan. Baina, agian gauza esanguratsu bada oso gutxi ikertu dela fenomeno honen inguruan, eta iruditzen zait esanguratsua dela, ze azken finean jende asko hartu zuen parte, eta tresna bada ulertzeko momentu horretan ze gertatu zen gizartean, ez? Hori iruditzen zait niri gutxienez. Zer gertatu zen, ze katarsi beharrak zeuden, ze kezka espiritualak, ze gizartearekiko ze desirak edo ze frustrazioak, eta hori iruditzen zait Lizason gertatu zena ikertzea izan daitekela abiapuntu interesgarri bat ulertzeko guzti hori. Ari naiz gehien bat bertan egin ziren, sortu ziren materialekin lanean, publikazio txikiak egin ziren bertan, inprenta bat zegoen, eta oso adierazgarriak dira material horiek, eta hortik atera dituan irudiak eta ari naiz gehien bat lantzen hemen, Uharten, gero baitare material bideografikoak edo filmikoak pasa dizkidate, eta oso importantea izan da niretzat hemen egon naizen denbora honetan jende asko gerturatu dela. Eta eduki dut aukera bertan bizi izan ziren pertsona askorekin hartu emanak edukitzeko eta beraiekin hitz egiteko. Uste du baita ere beraien aldetik kuriosidadea dagoela, ze beraiek ere nabaritzen dute, ez dela behin ere ikertu, eta nolabait nire belaunaldiko pertsona bat atzera begira ikerketa hau egiten ari dela jakiteak, uste dut interesa piztu duela bertan egon zirenen artean.